Bueno, pena handiz, baina bukatzen goaz. Prestat zaude, Jolastxo bat egiteko. Bai, beti. Guazen! Guazen. Bueno, Goiuri, zu txapelduna izan da, guk hemen omenaldi txiki bat egin nahi genizun, eta hemen ekarri ditugu 3 bisera ikusten duzun bezala, 2 tepoltxatxorekin bakoitza zintzilik, eta egin beharko duguna izango da burua mugitu, horrela eta horrela. Eta tepoltxatxoak amaitu behar dute hemen gainean. Bai, hemen prest? Ikusiko dugu ea norden benetako txapelduna. 3, 2, 1, zambura! Nik ez dakit bat duan, Ai, jauzi zait, bestea! Ai, bat. Biak batera inbar dira. Nik uste bat eta gero bestea. Ai, baina jauzi zait berriro bestea. Ai, ez bat. Elkarbo gehiago ekin, Bai. Ikusten zaitut hor ez duzula txapela nahi, Hemen, alaskaren txapelaren izango dugu, Ai, ez que jauzen da. Nik ezin? Jurik egin da. Trampa gabe. Trampa gabe, eta gaina suave, oran, suave. Taika. Anepe, oin zutan iartan dago. Bai, ea nor klasifikatzen den, ezta? Hiru, Hiru. bi, bat. Ojo. Suave. Oh, nik kamu la leche. Zerango da, Juri? Esplaiz. Buah. Kamu la leche. Ze zaila. Ya está. Ane. Zer. Trampaga. Ez dut intramparik, hemen bitzu, 1, 2, 3, 4 kamara dugu, ez dut intrampa bapez, Nago nire ratxa txarrean. Zure ratxa txarrean zaude. Iritsi gara saioaren amaierara, Goiuri nola egon zara. Oso guztua. Gu ere oso gustora egon gara zurekin, Bueltatuko zinake? Karo, baiet. Urrengo txapelarekin. Bueno, edo irabazten ez bazu ere, etorri, nahi baduzu, Eta jarraitu zaretan Goiuri, Aritz, Anepe, Kalazka, Makusi, den dena. Den dena.